Kaixo, ongi etorria, funtzioaren ekuazioa ezagutzen dugunean, esaten digutenean bere adierazpen grafiko egitea, aukera bat da, taula bat egitea, azaltzen dena isa eta i, eta puntu horiek gero grafikoan jartzea. Horrela, zuzen bat marraztu dezakegu. Baina hemen egingo dugu beste era batera ere bai. Ikusiko duzu modu haure nahiko erresa eta simplea dela. Hortarako behar ditugu bi puntu. Badakizu, zuzen bat irudikatzeko bi puntu. Baldin badakigu zeintzu diren, definitua gelditzen dela zuzen hori. Ezin dula beste zuzen gehiago pasa. Bat bakarra. Horan aski da bi puntu izatea. Hortarako, asko gara lehenengoarekin. I berdin bi isa kenbost. Zein da bere malda? Malda badakizu dela isakin dagoena. Formula berez horda da. Malda, orduan, hau malda bi. Positiboa da eta goruntz. Bigarren laukitxoa. I ardatza non ebakitzen duen. Hori nola jakin daiteke? Jatorriaren ordenatuarekin. Hori zein da? -5. Zergatik, ze isa 0 denean, hau joaten da, eta orduan gelditzen zaigu -5. Horan gu badakigu, -5etik pasatuko dela, hemen betik. Isa 0 denean. Orduan lehenengo puntu aurkitu dugu. 0 -5. Bigarren puntua aurkitzeko, isari balio bat eman behar diogu. Eman daiteke, +1, +2, +3, -1, -2, -3, zein da komenigarriagoa. Goazen ikustera, -5etik pasatzen da, ezta? Eta gorakora da. Orduan, egokiago da positiboak ematea, ze hemenik egongo dira, puntu horiek. Negatiboenak hemen behan, beti datorrelako, goruntz. Orduan, eman daiteke 1, 2, 3, 4, emango jogu 3 adibidez. Ez da derrigorrez 3 eman behar. Eman daiteke 1, edo 2, 3. Orduan, izango ezake horrela. I berdin, bi bider 3, esan dugulako, 3kin ordezkatuko dugula, kenbost. Bi bider 3, 6, kenbost bat. Orduan puntua zein da, isa denean 3, bere balioak ik hartzen du bat. Bi puntua baditugu, orain bai irudikatu dezake dugula. 3 bat. 3 denean, altura hartzen du bat. Bau da, elkartuko ditudiak, eta atako zen, zuzen bat. I berdin da bi isa kenbost. Lehenengo jarri dugu. Bigarren funtzioa. I berdin bost isa. Ez du gai askea. Horrek zesan nahi du proportzionaltasun zuzeneko ekuazio bat dela. Az gaitezen, malda zein da isarekin dagoen koefizientea, bost. Horran haure gorakorra da. Baina aldapa edo inklinazio handiagoarekin, bestea baina. Bigarren gelaska. I ardatza non ebakitzen du? Ez du enerik, ikusten? Ez du enerik. Orduan, 0. Jatorrian. Jatorritik pasatzen da. Horra lehenko puntua badakigu zein den. 0, 0. Hortik pasatzen bada, jarriko dugu. 0, 0. Horrein faltatzen du bigarren puntua. Eta hortarako baita ere, aukeratu behar dugu isarentzak balio bat. Eman daiteke, 1, 2, 3, -1, -2, -3, emango diogu adibidez positiboa hori ere bai, erresago egiteko. Eta, nola oso inklinatu dagoen, emango diogu balore txikiago bat. Adibidez bat. Horrean gelditzen da. Bost bider, bat, bost. Horrek esan nahi du, isak bat balio duenean, ik balio duela bost. Bigarren puntua lortu dugunez, irudikatu dezakegu, bat, bost, hemen dago. Hortik pasatuko da. Zuzena egiten noa. Ikusten zuen bezala, inklinazioa handiago da. Hirugarren funtzioa, I berdin -3. Isarik gabe dago.
Horrek esan edu, berez, funtzioa horrela zela, ez da? Iberdin, 0 isa, ken iru. Zein da beren balda? Ez du baldarik, konstantea da, 0. Eta zein da n zenbakia? Hau, nondik erakitzen du i ardatza? Minusirutik, jartzen duena. Orduan, hau da minusiru. Zein da puntua orduan, gudakigun puntu bat? Hau dela, ez da? 0 minusiru. Hortik pasatzen da. Behar dugu beste punturen bat irudikatzeko? Nahi bada bai, edo nahi bada ez. Zergatik? Ze ez dago inklinatuta. Maldarik gabe dago. Orduan, honen paraleloa denez, beti izango dira minusiru. Eta hemen ere bai, minusiru. Orduan, edo zein zenbaki jartzen dugula, isari, beti atako da minusiru. Orduan, zein egin dezakegu, adibidez laukin. Lau denean, zenbat balio du ik minusiru berriro, beti delako minusiru. Orduan, lau bali bada minusiru, hiru bali bada minusiru, bi bali bada minusiru, elkartu dezakegu, eta atako zegu funtzio konstantea. Izena jarriko dugu, eta horrela bukatuko egin duke. Ondo ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur?